cuesta, pero yo sigo con mi camisica puesta y chachita dantzatzerik ez da. Ojo, cuidado que alguien nos arresta. Txosnetan zutani, son ilusiones. Cerveza katxibi, son ilusiones. Gaztetxean sarri, son ilusiones. Zutegi bari, son ilusiones. Kalean elkar gaitezen probatu gure salda. Berkinari emanda, bizitza ospatu behar da. Que no nos quiten lo bailao, solo eso faltaba. Dantzatzen duen herria, hiltzen zailagoa da. Poliziaren etengabeko jazarpena, eta hala ere, gazteok auzoetan antolatzen jarraitu dugu. Eraso matxistak eta LGTBI-fobikoak ez dira eten. Etxekaleratzeak ere horretan diraute. Kapitalismoaren eta cis heteropatriarkatuaren peko norma inoiz baino gordinagoa dugu egun. Vecinas de Olarizu llevamos años sufriendo amenazas y presión política. El Ayuntamiento y su Departamento de Políticas Sociales nos han coaccionado cortando suministros básicos de luz y agua. Nos han abandonado en plena pandemia mundial, negándose a dar siquiera alternativa para tener acceso a agua. En esta pandemia, muchas personas mayores, en su mayoría mujeres con recursos precarios, se han visto solas y aisladas en sus domicilios o en las residencias. Baina ez gara heroiak, ez ditugu txaloak behar, langileak gara, langileak eta emakumeak. Y como mujeres trabajadoras del sistema sanitario público, exigimos que se garanticen nuestros derechos, que no nos quiten lo fregado. Para Punkis nosotras, a tomar por ultralan el compás. Egin dezagun dantza bai, baina gure ritmoan. Librea, kolektiboa, inor, kanpoan utzi gabe. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikasleek unibertsitatera sartzeko hautaprobak hasi dituzte gaur. Ia 13.000 ikasle izango dira eta ohi denez 3 egunetan egingo dute. Gaurtik hasita ostegunera bitartean. Arratsaldeon guztioi, 3 egunez arituko dira eta berritasun gisa aurten agenditu egingo da egoitzen kopurua. Azterketak osasun baldintza honenetan egin ditzaten. Hori ala EHUren 3 kanpusetako ohiko azterketa lekuei hauek gehitu zaizkie. Bek Bizkaian, Fikoa Gipuzkoan eta Iradierrarena Araban. Bi kimu egin nahi dizkiote Urdaibain. Gernikan zabalduko lukete horietako bat, Dalia Lantegi Zaharrean, eta Muruetako Ontziolan bestea. Bide berde bataiek lotuko lituzke biak, eta artelanak jarriko lituzkete hor. Era berean, etxe bizitza hutsak mobilizatzea helburu duen dekretua onartu du Eusko Jaurlaritzak. Araudi berriaren arabera urteroko kanon bat ezarriko zaie etxe bizitza hutsei. Ez hori bakarri jabeak alokatzera behartu ahalko dituzte edota kasurik larrienetan desjabetu. Eusko Jaurlaritzak egindako kalkuluen arabera 15.000 etxe huts baino gehiago daude Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Dekretuak alokairua sustatzeko neurriak ezartzen ditu. Jabeek lehentasuna izango dute Eusko Jaurlaritzaren birgaitze laguntzetan eta pisuak bizigune eta ZAP alokairu programetan sartu ahal izango dituzte. Izurriari helduta COVID-19 ziurtagiri digitala martxan da Nafarroan. Osasunaren karpeta pertsonalaren bidez eskura daiteke eta ziurtagiri horren bidez herritarrak koronavirusarekiko duen immunitate egoera zein den jakingo da. Hau bera giltzar izango da Europako Batasuneko herrialdeetara bidaiatzeko. Iruñatik dugu Josu Ganuza. Nafarroako herritarrek proba modura osasunbideko webguneko karpeta pertsonaletik
COVID-19 ziurtagiri digitala ala COVID pasaportea delakoa deskargatu ahal izango dute Europan barna bidaiatzeko. Gainera, agiri hau ere osasun etxeetan eskatu ahal izango dute hala nahi duten herritarrek. Bestalde, gaixoen kopuruari dagokionez, 43 gaixo berriz zenbatu dituzte osasunbideak eginiko proben arabera eta positibotasuna 2,4ean kokatu da. Beraz, datu hauek eskuan Nafarroa beheranzko tendentziarekin hasi du astea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aldiz, azken egunean 201 positibo berri atzeman ditu Osakidetzak 8.454 test diagnostiko egin ostean, eta beraz positibotasun tasa 2,4koa da, eta azken 14 egunotako intzidentzia tasa berriz 192koa. Lurraldeka aztertuz Araban 21 kutsatu berri detektatu dituzte, Bizkaian 107 eta Gipuzkoan berriz 70. Ostera, osasun sistemei dagokienez, COVID-19 gaitza jotako 32 pertsona ospitaleratu zituzten atzo Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta oraintxe bertan guztira 94 gaixo daude ziu zeinketa intentsiboko unitateetan. Ostera, Ipar Euskal Herria maiatzaren 19an hasi zen neurrien arintzea eta bihartik aurrera 3. fasea indarrean sartuko da. Etxeratzea agindua gaueko 11etara luzatuko dute eta ostatuen barnealdeak ireki ahalko dituzte. Bestelako gaiei helduz, Bizkaiko autoeskoletako langileek greba eguna izan dute gaurkoa, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek deituta. Autokarabana egin dute Bilbo eta Barakaldo artean eta sindikatuei jakinarazi dute arrakastatsua izan dela deialdia. Greba gutxi gorabehera 170ko jarraipena izan baitu. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dute 11 urte daramatzatela lan hitzarmena berritu gabe, baina horrez gain sektoreko lan baldintzak erregularizatzeko eta genero arrakalarekin amaitzeko eskatu dute. Gainera, 2020ko urrian sindikatuek eskatuta negoziazio maila ireki zen, eta hainbat bilera egin arren langileek erantzun egokiri jaso gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Egin ditugu 9 bilera inguru, 7 hilabete baino gehiago izan dira mailan eserita, eta, Zandu indarrez eraman zutela eta teknikariek berriz umearen jokabidea oso bestelakoa zela ama aurrean ez zegoenean. Hala ere, beste zerbait ere badago eztabaidan epaiketan. Gurasoen alienazio sindromea, teknikariek aintzat hartu omen zuten sindromea. Eta Egiari Zor Fundazioak bertan behera utzi zituen ostiralean Txabi Etxebarrieta gogoratzeko asteburuko 2 ekimenak. Igandean salatu zuten jarduerak kriminalizatzeko ahalegina jasan dutela. Horren aurrean esango nukena da, azkenean ikustea nola Egiari Zor izanik estatuaren violentziaren biktimen defensan jartuten dune eragile bat, eta ikusita nola tamalez violentzia horiek jasan dituzten personak etengabe kategorizatzen dian eta diskriminatzen dian, horrelako berriek jartzen gaituztela errealitatearen aurrean, tamalez bizi dugun errealitate horren aurrean, ikusiaz nola violentzia batzuek edo konsiderazio batzuk dituzten edo ematen zaizkien eta beste batzuk. Begiaz plataformari lotuta gala argitzeko eskatu dute Madrilen. Felipe González ikertzeko eskaera artxibatu ostean. Bi bide bereizten ditugu. Albo batetik bide judiziala edo administratiboa eta beste bidea ikerketak aurrera eramateko bidea. Bide judiziala eta administratiboa martxan jarriko dugu alditugun erakunde juridiko ditzakegun erakunde juridiko guztietara joko dugu, eta beste arloa da ikerketak aurrera eramateko arloa. Zorionez, sinatzaileen artean, historialari, artxibero talde adituak ditugu, eta horregatik saiatuko gara ikerketak egiten aurrera eramaten. Eta 20 urte pasata, aurreko astean sinatu zuen Nafarroak Espainiako gobernuarekin lehen eskuduntza eskualdatzea. Nafarroak autogobernuaz eta erkidegoa eta gobernu zentralaren arteko harremanaz aritu da Martxelo Diaz, Gara eta Naizeko kazetaria, Nafarroa gaurko lantaldearekin.
Hogei urte pasatu dira Nafarroak azkeneko eskumena, azkeneko transferentzia jaso zuenetik. Horrek argi eta garbi uzten dula, askotan hitz egiten den forutasuna edo Nafarroaren autogobernuaren maila non kokatzen da, eta ni uste adibidez pandemiaren inguruan ere ikusi izan dugula. Azkenean Madrildikan erabakitzen dira gauzak eta gero Nafarroak Madrildek esandakoa egin behar du, eta ni uste pixka bat joan den astean horretan ere hori ere agerian gelditu zana. El autogobierno lo entendemos como compromiso para la mejora de los servicios públicos y como herramienta para la prosperidad, desde el respeto al conjunto del país y de una perspectiva de lealtad, de solidaridad y de cohesión. Garrantzia dauka eskumen honek, izan ere ustez bakarrikan estatuan Eusko Autonomia elkargoak eta Kataluniak ere badutela. Ez da orain lakuak hartu duen eskumena bezalakoa, hau bakarrikan bertan espetxean dauden presoak hartatzeko medikoen ardura da, baina horrek ere aurrera pausua izan daiteke, eta nire behar bada horren garrantzia islatzeko salaketa bezalako taldeek behin eta berriz aldarrikatu dutela eskumen hori Nafarroaren eskuetan egotea. El proceso de profundización en el autogobierno, de mejoramiento del fuero, ha de continuar. Uno, efectivamente, es el tráfico, la seguridad vial. Forutasunaren mitoetako bat da parekidetasuna, Nafarroak eta estatuak elkarrekin maila berean hitz egiten dutela eta adosten dituztela hainbat gauza eta artean aportazioarena edo autonomia fiskalarena, baina hori uste eta handi batean ilusio bat dela. Baina esan bezala, duela 20 urte ez direla Nafarroan eskumeni jasotzen, eta antzeko egoera izan dugu adibidez, UPN eta PP-rekin, eta hala ere, naiz eta beraiek saltzen zutena da, harreman privilegiatu bat zutela, ez ziren aurrera pausuak ematen kasu horretan. Horren adibide bat, argi eta garbia gainera da, trafikoko eskumenarekin gertatzen ari dana, Ni oroitzen naiz, bai Miguel Sanzek eta uste ere Jolanda Bartzinak ere, Uxue Barkosek eta Maria Txibitek esan zutela, behin eta berriz, trafiko eskumena egina zegoela eta Nafarroak izango zuela. Eta oraindik gaur da eguna, oraindik ere trafikoko eskumenak Nafarroa ez direla iritsi, Eta nazioartera begira, Perun ia berdinduta jarraitzen dute Alberto Castillo ezkerreko hautagaiak eta Keiko Fujimori eskuin muturraren ordezkariak. Azken orduotan Castillok aurre hartu duen arren oso boto gutxiko aldea dute bien artean. Hala ere dagoeneko iruzur zantzuak izan direla salatu du Fujimorik. Perun inolako frogarik erakutsi gabe hauteskundeetan iruzurra salatu du Keiko Fujimori, eskuin muturreko hautagaiak. Zenbaketak aurrera eginala, Pedro Castilloren ezkerreko hautagaitzak aurrea hartu ondoren. Izan ere zenbaketaren lehenengo faseetan, bere burua garaile ikusi ondoren kontaketak aurrera egin duen enean, Castillok aurrea hartu dionean, egin du Fujimorik iruzur salaketa. Ha habido una estrategia de parte de Perú Libre para distorsionar o dilatar los resultados que reflejen la voluntad popular. Castillok oso bestelako mezua bidali die bere jarraitzaileei, bakea eta zuhurtasuna eskatu ditu. Agradezco por su paciencia y llamo a la más amplia cordura del pueblo peruano. Botoen 86% baino gehiago zenbatuta, botu emaileen 50,28% babesa du oraingoz Castillok eta 49,69% Fujimorik, bien artean beraz, 0,6 inguruko aldea legoke. Ia 100.000 boto gehiago ditu hautagai ezkertiarrak eskuin muturreko hautagaiak baino. Oraindik kontatzeko geratzen diren botoak atzerrikoak eta Peruko landa eremu gutxi batzuetakoak dira. Azken hauetan, landa eremuetan, Castilloren aldeko bozka gehiago espero dira Fujimoriren aldekoak baino, eta atzerritik bidalitakoetan aldiz, Fujimoriren aldekoak gehiago izatea espero da. Eta bestalde, gernu froga erraz baten bidez, bularreko minbizia detektatzeko Deblu 5 gailua sortu nahi da.
Era erraz batean eta minik gabe bularreko minbizia detektatzea geroz eta gertuago dagoen errealitatea da. Judith Giro biomedikuntza ingeniariak The Blue Box izeneko gailua asmatu du, etxean gernufroga erraz baten bidez diagnostikoa egiteko. Dispositiboa sortzeko txakurren usaimenean oinarritu da Giro. The Lancet aldizkariko ikerketa batek baieztatzen du txakurrak gai direla usaimenaren bidez minbizia detektatzeko. Si tu vols crear tecnologia, si vols crear, vols dissenyar un aparell nou, a vegades la millor manera de fer-ho jo crec que és copiar la biologia. Sudur artifiziala sortu du beraz Girok, sentsoreen bidez detektatutako substantziaren seinalea interneteko zerbitzarietara bidaltzen da, eta algoritmo batek diagnostikoa ematen du. Berehala ikus daiteke emaitza mugikorreko aplikazio batean. Orain arte minbizi metastasikoa detektatzeko fidagarritasuna du, baina helburua da kasu goiztiarrenak ere antzeman ahal izatea. Ara estem pactant amb bastants hospitals, a veure si aconseguim fer un estudi clínic bastant internacional amb bastants hospitals en el que puguem anar a buscar mostres d'orina en diferents llocs i entrenar la Blue Box i testejar-la. Ahalik eta datu eta kasu gehien biltzea da helburua, algoritmoen sistema entrenatu ahal izateko eta euneko fidagarritasuna lortzeko. Geroz eta emakume gehiagok erabili, emaitza geroz eta hobeagoa izango da. Si tu fas servir la Blue Box ara, vol dir que la dona que ve després de tu tindrà un millor diagnòstic gràcies a tu. Per tant, és una manera col·lectiva d'actuar contra el càncer de mama. Emakumeek oso tresna erraz eta azkarra izango lukete bularreko minbiziaren zantzuak etxean bertan antzemateko. Alarma seinale horrekin medikuarengana joan eta beharrezko probak eta tratamendua egitea ahalbidetuko litzateke. Si aconseguim tenir mètodes prou efectius per detectar càncers de mama en estadis molt inicials, igual, potser en el futur que et diagnostiquin un càncer de mama no serà el pitjor dia de la teva vida, sinó que serà un ensurt, però no serà el pitjor dia de la teva vida. Eta zientzia kultuak alde batera utziz, kulturari heldu aurretik gaurko minutu bateana. Eraikuntza handiak eta megalomania. Kultura arloan ekainaren 19an ospatuko da Andoaingo Rock Jaialdiaren 13. edizioa. Iragan urtean bertan behera uztera behartu zuen pandemiak eta aurten berreskuratu du jaialdia Andoaingo udalak. Audienz Belako, Inoren Eroni, Rudiger eta Angel Kaplan musikariak arituko dira. Pandemiak behartutako geldialdiaren ostean aurten itzuliko da Andoaingo Rock Jaialdia. Ekainaren 19an ospatuko da Ondarreta ikastetxeko patioan eta Bastero kulturguneko eszenatokietan. Kartela osatzen duten taldeak ere iragarri ditu udalak, astelehen honetan zabaldutako bideo eta oharraren bitartez. Hain zuzen, 5 taldek beteko dute aurtengo jaialdia. Euskal Herriko 4 artista, Asturiasetik etorritako Angel Kaplan musikariari batuko zaizkie, estilo aldetik zabala izango den egitarauan. Audienz talde Gernikarra izango da jaialdiari hasiera emateko arduraduna. Pandemia betean landutako Tolesdurak lehen diskoa aurkezten, eguerdiko 12 hasita. Ostean Felix Bluff, Willis Drummond taldeko bateria jotzailea bere proiektu berriarekin igoko da taulara, Rudiger izenekoa. Arratsaldeko 3:00 Ondarreta ikastetxeko patioan. Jarraian Bastero kulturgunera leku aldatuko da fokua une batez. Angel Kaplan musikariak bertan eskainiko baitu bere kontzertua Bubblegum taldeak lagunduta.
Eta Ondarretara bueltan, Inoren Eroni rock taldeak itxiko du Aire Zabaleko eszenatokia arratsaldeko 7:00. Azkenik, Mungiako Belako taldeak izango du jaialdiari amaiera emateko aukera. Bastero kulturgunean aurkeztuko dute euren azken lana, Plastic Drama. Gaueko 9:00 laurden gutxitatik aurrera. Emanaldietako sarrerak salgai daude hilaren 4 interneten eta Kutxabankeko kutxazainetan, baina baita Bastero kulturguneko txarteldegian ere. Aforo mugak izango dira noski eta ez da egongo kontzertu guztietarako bonoak eskuratzeko aukerarik. Bestetik, Iruñeko liburu azokan Igel argitaletxeak argitaratutako Solasaldia Sizilian liburuaren aurkezpena egin zuten. Liburu hau Elio Bitoriniren maisulana kontsideratua da, zentsura faxista saiestuz. Italian argitaratzea lortu zuten Mussoliniren eleberri antifasista bakarra. Lander Majuelo editorearekin hitz egin dugu. Bueno, Solasaldia Sizilian da bidai bat, gizon gazte batena Siziliara, Boloniatik. Jasotzen du eskutitz bat bere aitarena, esanez ama utzi duela, eta beste emakume batekin joan dela, eta asko pentsatu gabe nola eta zergatik, protagonistak tren bat hartu eta hasten du bidaia etxerantza, ez? Eta trenean, eta gero barkuan, eta gero amaren herrira bidean baditu elkarrizketa pila, Siziliar gehiagorekin, eta elkarrizketa horien bidez apur bat osatzen doa eleberria. Taldi berean da, erroetara itzulera bat eta bilaketa bat. Ze garaian Italia gerran dago, fasismoa puri-purian, inork ez daki nola bukatuko den egoera hori, gaur egun dakigun bezala, Bigarren Mundu Gerra nola amaitu zen eta galdera existentzial horiek apur bat bilatzen ditu edo konpontzen saiatzen da herrira egindako itzulera horretan. Eta hor, bertan dauden pertsonai ezberdinekin topatuko du berriz ere bere identitatea edo identitate berri bat edo saiatuko da bere galderei erantzunak ematen. Aukeratu dugu iruditzen zitzaigulako alde batetik autore bat erabatez ezaguna Euskal Herrian eta merezi zuela, ze oso konplexua da eta Italian segulako sona du eta garrantzia, eta bestetik hau delako bere maisulana eta barnebiltzen dituelako galdera asko unibertsalak izan da ere oso lokalki tratatzen direnak, ez? Eta hori askotan gertatzen zaigu Euskal Herrian, arlo askotan. Eta bereziki hautatu dugu bere kalitate literario batik. Nik uste dut badela liburu bat merezizula euskaraz irakurri ahal izatea, gure publikoak, eta zentzu horretan ez dakit oso pozik eta gainera itzultzaia Peio Lizarralde izan da, are gehiago. Zeren bidai horren erritmoak eta bere eleberriek badute antza. Eta kirolari dagokionez, Nerea Bermejo atleta gazteak Nafarroako errekorrak hautsi ditu asteburuan 100 metro eta 200 metroetako abiadura lasterketetan. Marka horiekin estatuko rankineko lehen postuan kokatu da. Nerea Bermejo Nafarrak erkidegoko 2 errekor eskuratu ditu asteburuan Iruñeko Larrebide estadioan, Aire Zabalean ospatutako Nafarroako atletismo txapelketan. Abiadurako 2 modalitatetan erdietsi ditu lorpenak atleta gazteak. 100 metroko proban, larunbateko finalerdian hautsi zuen lehen marka, 11 segundu eta 75 ehunekotan helmuga zeharkatuta. Finalerako sailkatuta, azkeneko proban ere, garaia atera zen eta urrea lortu zuen Nerea Bermejok. Igandean aldiz, 200 metroko proban lortu zuen, berak aurretik Madrilen otsailean pista itxian ezarritako marka berdintzea. Larrabideko sintetikoaren gainean abiadura bizian, 23 segundu eta 54 ehunekoko marka berdindu zuen, oraingoan Aire Zabalean eta urrea ere eskuratuta. Asteburuko markekin gainera Nerea Bermejo estatuko rankingeko lehen postuan kokatu da.
Gauzak horrela, betirako biziko naiz abestiaren bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Irkai taldearen Ideiekin liskarretan diska berriaren bigarren aurrerapen kanta da. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdia gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Balio bat, oraina